Atzo zine egin zuen lehendakariak. Nire agintea zintzo beteko dudala zindagit. Eta bihar 8 sailburuen txanda izango da. Ajurianean hartuko dituzte karguak goizeko 11etan. Horren ostean ikusiko dugu gobernu berriaren lehen argazki ofiziala. Talde orekatua, kohesionatua, esperientziaduna eta profesionala, Urkullu beraren hitzetan. Deian egin dioten elkarrizketan, beste zerbait ere badio lehendakariak. Inork ez duela esan, aurren duten zeregina erraza izango denik. Gobernu batzordeak asteartean egingo du lehen bilera. Sail bakoitza zehaztu eta lehen izendapenak egin behar dira. Iragarritako 120ko murrizketa kontuan izan da. Guztiaren oinarrian, krisiari aurre egiteko neurriak eta nola ez, 2013ko aurrekontuak. Lehenbait onartu nahi ditu Urkulluk, baina horretarako oposizioaren laguntza beharko du. Atzo Gernikako juntetxean ikusitakoaren arabera, ondo hartu zuten elkar jeltzale eta sozialistek. Beste askotan baino hurbilago azaldu ziren. Kontrakoa gertatu zen EH Bildurekin. Giro hotza.